Bideo honetan, hainbat zenbakiren multiplo komunetako txikiena eta zatitzaile komunetako handiena nola kalkulatzen ikusiko dugun, horretarako biderkagai lehenen metodoa erabiliz. Eredu bezala, 20 eta 30 zenbakiak erabiliko ditugu. Lehenbizi, 20 zenbakiaren biderkagai lehenen deskonposaketa egingo dugu. Horretarako, 20 alde batean jartzen dugu, eta marratxo bat tartean. Eta zatitu daitekeen zatitzaile lehen txikienarekin zatituko dugu. Kasu honetan 2 da, eta 20 zati 2 eginez, emaitza 10 da. 10rekin, 20rekin egindako gauza bera egingo dugu. Horrela jarraituko dugu, emaitza bat den arte. 10 zati 2 egin daiteke, emaitza 5 da. 5en zatitzaile lehen handiena 5 denez, zati 5 egingo dugu, dagoeneko emaitza bat lortu dugularik. Beraz, 20 zenbakiaren biderkagai lehenen deskonposaketa, 2 bider 2 bider 5 da, edo biderkagaiak errepikatzen direnez, 2 bider 2 jartzen da. Gauza bera, 30rekin egingo dugu. Eta berriz ere, zati 2 egin daiteke, 15 ematen du. 15en hurrengo zatitzaile lehena 3 da. Zati 3 eginez 5, eta 5 zati 5 eginez, beraz, 30en biderkagai lehenen egindako deskonposaketa, 2 bider 3 bider 5. Hauek izan da, multiplo komunetako txikiena MKT kalkulutuko dugu. Honetarako, errepikatzen diren biderkagaien artetik berretzaile handiena daukana eta errepikatzen ez direnak hartuko ditu. Adibidez, 20 bider 2 daukago, eta 30ean 2. Hartu behar dugu berretzaile handienekoa. Beraz, 2 ber 2. 3a 30ean agertzen zaigu biderkatzen, baina ez 20an. Jarri egin behar dugu. Eta 5a, bai 20 eta bai 30ean ateratzen da, horietako bat jarriko dugu. Beraz, 20 eta 30 zenbakien multiplo komunetako txikiena, 2 ber 2, bider 3, bider 5, 60 izango da. Zatitzaile komunetako handiena, ZKH 20 eta 30ean, antzeko egin behar dugu. Bai, 20ren biderkagai lehenen deskonposaketa eta 30ean hartuta, berriz ere errepikatzen direnak hartu behar ditugu. Baina oraingoan berretzaile handiena daukan hartu beharrean, txikien hartu behar dugu. 2 ber 2 eta 2ren artean, 2. Errepikatzen ez direnak ez ditugu hartu behar. Beraz, 30ean 3 zenbakia biderkatzen ateratzen zaigu, baina ez dagoenez 20 zenbakian ez dugu ipiniko. Bai aldiz, 5 zenbakia. Beraz, 20 eta 30en ZKH, zatitzaile komunetako handiena, 10 zenbakia izango da.